Eguerdion, Txoriene, Eguerdion, Euskal Herria, Eguerdion, Zigor Iturrieta. Berdin, Miteli, Eguerdion. Gaur, eguaztenak, beraz, eguaztenetan badakitzue, asteazkenetan errezeta tradizionalak egatzen ditugula, edo betiko errezetak. Eta neria gaurkoa bai da, gainera olako errezeta zarkitua, el komidistak esango zaben bezala, errezeta viejunoa, horrek egoten zina intzinan olako liburuak sepia kolorien isa dausenak, otarrainska koktela, eta gelatinak, eta olakoak, eta bilduma horretatik atara dut, isokin pastela. Berez, bueno, bada holan errezeta bat, garai baten klasikoa esana, batez be holan gabonak aldera, Eta bueno, gabonak izan dienez, eta igual, izokina sobra jatzuenez, ez dakit zuen etxien, baina nire etxian erosten da dana, barra, da gero, pasatzen gara martxoa arte, panetonea jaten, izokina jaten, polboroa jaten. Txarto? Txarto ez, baina bueno, gabonak aprobetxatzen ditugu, hori argi dau. Beraz, ontan be, izokina sobran geratu jaku arrasaten, eta ekarrein jot pasteltxoa goitzeko. Oso ondo. Nik bigarren errezetarako gizontxo honen lehen liburu hartu dut. Hau izan zan lehena? Hau zan, eta gaina zenbakia 1039, oso argian, 1039. Bueno, liburu honetatik hartu dut txuleta gaztarekin gainerrea, ez? Horako gazta saltza bat ingo digu, eta labean bukatuko du. Liburu hau, nera nahian etxean Leioan egon, ez Leioan ez, Gasteizen ikasten egon zanean, han egon zan, eta etxera bueltatu zan, eta ikusten da, horre batzuk gainera, daudenak errezeta gazteenak gehiago dina, horrek zikinago daude. Makarroiak tomatiakin hor da, hau. Ni behitu, txorineko liburu idatzi ginean, ni sinatzen duen. Liburu hau erabiltzeko eta zikintzeko da. Gaina nahi eta horriak ziren gero lan pixkat plastifikatu modu, garbitua izateko. Hau, papela, bueno, zan lengua, baina oso ondo da liburu, gomendagarria, errezeta oso errazak, etxerako modukoak, eta 1039, horrekin badaukazue urte batzuetako errezeta. 2 urtetarako, behintzat, 3 urtetarako, eta errepikatu barik. Beraz, bueno, badauz errezeta de gente, baina nik gaur kontauko dena da izokin pastelonen errezeta. Gopor baten egaluzia mamurtuko, kaparrondo txikituak eta 2 izokin xerra txikitu gehitzuko. Arrautza egosixak bertan berrinduko ditugu eta gero izango da maionesa bota eta nahastia. Film papera oinarri bezala jarriz, 9 ogi xerra jarratuko ditugu karratu bat osatzen moldeko ogiekin. Ertzen artean zapaldu eta arrabola batekin zabaldu egingo. Betegarria gainetik jarri, film paperan laguntzakin biribildu eta ordu betez ostuko. Film papera berri zabalduko eta izokinketua gainetik jarri. Molde ogi biribilkia oskaiutik atarako, mayonesak igurtzi eta izokinketuan gainean ipiniko berriz biribiltzeko. Oskaiuan gorde, erabili arte eta gero anetakin zerbitzatuko. Beraz gaurkoa, sukaldaritza baino gehiago, eskulanak izan. Bai. Umeekin egiteko errezeta proposa. Umeekin egiteko eta gainera gustatzen den errezeta bat, bakite gure taldean badauela maonesa eskakon gustatzen taldekide bat, baina normalian maonesa, atuna, arrautza egosixa da olakoak, gustatzen die. Baina gustatzen ze eta ez, baina gaur dastatu du maionesarekin errezeta bat, eta ez du protestik. Hau, errezeta hau egia da, eskainia doa gure lantaldeko biri, Luiseri eta Aleseri, eta, izokina daukagun ondan, Jose Andres sukaldaria, estatu batuetan dagoena, oin liburu bat aurkeztu du, eta, itzein zuenan, nola, berak izokina etxean nola egiten du, izokina daukagun ontan, hartzen duela, eta, etxera nekatuta iristen zaren horretan, ez daukazu gogorik ezer egiteko, pizza bat labean sartu, ez da, hotdog bat jatea baina, estatu batuetatik dabilitze egiten, hotdog bat, hamburguesa bat jatea baina osasuntxoa da, hartzen duzu eta papillote eran, papela hartu, azpian barazki batzu jartzen dituzu, nahi dituzuna. Limoia zainzuri batzu, limoia, brokoli pizka nahi duzuna, oe bat. Gero hartu, izokin zarra bat, izokin zarra hori gatza, piper beltza, ondo iten duzu pizka bat, gero hartu olio txorrat, eta papillota itzi iten duzu. Eta mikroin labean 3 minutu. Bakarrik? 3 minutu. Atera, utzi minutu bat pausatzen, bere beroarekin, eta izokina, nik egizan gure etxean gorri, nik barrukaldea kolore honetako jaten. Niri gordinegi pentsatak eta izokinana... Hori denbora, hori bakoitzak, baina segun xerra. Brokolia 3 minutu.
Horregun hori eramaten da. Aizu, Jose Andresek esan du, niri Jose Andresek, deitu jozu, telefonoa pasako dizu, gero. Deitu jozu eta bereak initzen. Bueno, Jose Andresek bai esaten zauen, munduko tortillarik onena itzen zauen aberak, mikroin labian, maonesakin. A ber, nola, ordan, hartzen zuela, ontzi bat horrela, bai? Olioarekin bustitzen zuela, a ber, bai? Ze gehiago egiten zuela? Zuk bakizu ez, prestatuta torri zara berez zuk bakizu zehose. Hau probatzen behar esan, no? Nik entzun nuenean, bueno, lehenko eta behin, arrazoi daukazu. Jose Andresek egi guztiak ez ditxe esaten. Jartzen du 45 segunduan mikroin labean egin da, hola. Bai. 45 segunduan ez da arrautzan naski. Nire nahiak probatu zauen, bere Instagramean jarri zauen, eta itxura ez behintzat ondo zauen. A ber, egia da, ni probatu dut, ez da hotxar. Zaten zuen, bueno, zer zango jo, ez daukar ikusten nuen, claro, hemen maionesa gehitzen dugu, bestela maionesa zer dauka, olioa eta arrautza, badauka puntu azido bat, eta puntu azido hori ez da nabaritzen. Orduan, hartzen du, bera, bi arrautza hor, gaz pixka bat baiero ez, nahi baduzu botatzen ditu, karraskatzen ditu, nazten ditu, eta honi, claro, ikustea da, niko, fuertira, maionesa koiaraka botako jo, ales maite zaitu, tak, maionesa koiaraka bat, eta hau naziten du, ondolo, garrantzitsua da olioarekin bustitzea ondo. Eta gero honek, 45 segunduan ez. Minutu terdi bai. Minutu terdi, holan potentzi topera. Pote horretan? Pote hondan, kristalesko bat, erolako silikonazko bat. Olioa eman dio, bestela silikonazkoetan oliorik ez da eman behar. Eta nik, zuk oinan saldo pixka zerriten nahi zen hau, eta mikrofonin laberanoa 45 segundu hau sartzera. Oso ondo. Gero daztatu imar da, Nik igual ezin jot, ezka urdun nahi, ezin jot. Betiko aitzakillak. Eta aitzaki bai gainera, izango dut, hau probatzeko. Izokinketua antza urdunaldian, ketua danez. Eta ez danezko sinatzen, azkenian izokinketua bakizue dela gordina, baina, gatzetik eta azukretik pasata, aputxo bat ondua, baina ez dauko sinauta. Berez, nik be ezingo nauen jan. Hau izango da... Ni sakrifikatu da, nahiz orduan da. Zu sakrifikatuko zara, bai. Eta orduan, hementxe, betegarrixa lehengo gure pastelana, eta betegarrixa osatu dut, hementxe, hau galusiakin, gero kaparondogo batzuk jarri ditut, holan, ondo txikituak, eta gero gainetik aukiko den izokina, hartze dituzuelako, punta putxoa zatarrauak, edo txikitxauak, edo gero, ez dauenak hainbeste holan dotore, ez dienak hain dotoriak, txikitza dituzue, holan, laukitxo txikitxotan, eta horre bebai, betegarri da. Izokinketua bada holan oso gabonetako zehozer, ez? Gure etxean beti gabonetan izokina eta foa, beti izan bat urte amazkigun, amapiku, 20 piku urte, pikatzeko beti baiero horre daude. Eta ero, dauzkagun hortan, egin izan ditut, errezetak ero mentxorien egin ditu dena, tartarra hori izokin freskoa eta ketuaren artekoa, ero egin izan ditu holan biribilkiak bete eta baita gazta urdinarekin, gazta krematxu bat gehi, urdin pixka batekin klasikoa handia bada, gazta krematxua eta izoki ketua. Hori ondo geratzen da. Beti ondo geratzen da. Eta, ondo geratzen dan edo ez, zigorrek, barkatu, Jose Andresek egindako inbentzio hau. Izango dela, arrautza batzuk, maonesa eta mikroin labian sartuta. Itxura aldetik eta... Lo he sartu. A ber, hain txarra ez dauka? Ona bez, Hori zaman, izo, gau. Definitio hori. Emango jo, gurin eman diogunez... Beitu, ataratzen motzu olako... Nik hori zio prau. Samurra. Guk tortilla nola jaten ditugu Euskal Herrian, gutxi inda barrutik. Jun, zagardotik batera eta lehor ratatzen behizute, bronka. Beitu, ataratzen motzu olan lekuren baten, gozaltzeko. Olako hau, holan, ogitxo biribilgi bat, eta ez dakit, urdai espiko egozia purtxo bat, da ez datu duzu, bikai. Baina, honi olio txorrota da, gero, beitu. Eta ogixa, eta, bueno... Moztu, eta egia da, gero nik dastatu dut, Eta, ikusten duzuen moduen, hori, iskina hori, bekaldea egin gabe geratu da, egin gabe, hori jateko moduan dago. Bestea, egin da geratzen da, eta, aukera dago, naztu duzunean hor, urdai espiko pixka botatzeko, txorizo pixka botatzeko, nahi duzuen holan urdai espiko egozia botatzeko, ez dakit azkenean ekarri nauen, ze aipatu behintzat, aipatu nauen estatu batuetan, badauela oso errezeta famatu bat, nun itxenda bien, txokolate bizkotxoa,
maonesakin. Azkenean maonesak badauka arrautzak eta badauka oliba, badauka puntu garratz hori, baina txokolate bizkotxo baten sartzen da, eta holan zuzenean. Nik probo ez dut probo, baina ezagutze jendiak hori jaten dauenak, eta... Hau, ondo da, benetan, zaporez, eta hau probal, ezin duzu proba, behitu, hau probal duzu, benetan. Eta hori ez, hori gutxi dagoena, baina hori indagoena. Eta xamurra geratzen da. Maionezan zaporeik, ez dauka, gaz pixka bat, piperbeltz pixka bat botako nioke, nik. Lehenezio bota ezer, maionezak eman dion gatza. Baina esatu duzuna. Aitortu bihot? Bueno. Txarrau, pentsatzen ahola. Pentsatzen ahola, txarrau egon gozera. Bueno, gauza guzti hauek, eta mikroin labean indako izokina, eta hori dara bakizu zen errua izan zen. Pandemia. Horren beste ordu etxe barruan ingen ituen eta, bueno, esperimentuak eta egiten, eta hori berak esaten du, egia da, mikroin labean. Bueno, etorri zan, etxeetan geratzeko etorri zan, ez? Garai batean, ja nik uste dut, ia etxe gehienetan mikroin labea, gailu bat badaukaguna. Eta jenteak egia da normalean berotzeko, nik etxean, esate izuet, esnea berotzeko eta bi gauza berotzeko erabiltzen du. Kosinatzeko ez dut erabiltzen, baina, gero eta jente gehiago kosinatzen du berarekin. Eta, bueno, gustatu inbaz ez, bakizuek, txuleta bat, gero txuleta bat inbar dugu. Mikroin labeak zeiten du, barrutik kanpora, orduan, guri txuleta bat gure puntuan ez liguke sekula utziko. Beti ingo luke lehortu. Nik ezagutu nahi gizon bat, ez dut bere izena esango, ez dago hemen. Baina, esan sostanak, berak itzen zaren alan jatetxe baten, eta trukua txuleta ataratzeko, zala mikroin labean eitzia. Baina, hori guk egin izan dugu. Mikroin labean, azkenean, kanpotik eitxia, txigortzia, barotik gordin geratzea, eta gero, purtxo bat berotzeko, da purtxo bat barrukua eitxeko, mikroin labean erabiltzen zaila, ezebez, 20 segundo. Baina hori da igual oskaio, bilu guk, bakizu jatetxetan, erretegietan, txuleta egoten den tokitan, hor, normalean, zerbitzu hasi baino 2 ordu lehenago oskaiotik atatzen da txuleta, temperatura hartzen joteko. Hau da, gutxi inda jaten dugunez Euskal Herrian, ze arrisku oskaiotik atara berri, egiten badago, hartu, txingarretan egin, geratuko zen, txigortutak amatik, eta barrukoa hotza. Orduan bai, normalean, ataratzen da zinta osoa, eta jende pila de txuleta asko eskatu du, eta gabe geratu gara. Ataratzen badugu oskaiutik, hori lehengo bai golpe bat 20 segundukoa, barrukoa epeltzeko bakarrik, eta gero txingarretan egin. Orduan ja, gutxi indatara alduzu, ze barrukoa 20 segundotan ingo dana pixka bat epeldu, oskaiuko hotzak kenduko diogu, eta ez da kozinatuko, eta eroia txingarretan, eta normal. Guk, nik hemen, gaur ingo duan txuleta 2 ordu da maski kanpoan. Hala ere, gero, lankideagatik, nire lankidei errespetoz, hau gaina txuleta bitezan, lehenengo plantxan ingo dugu, eta gero, saltza bat ingo dugu, gainetik bota, eta labean bukatuko. Osa, gaur ez dut probauko, ezebez? Hori bai, hori ondo, alpargatate modu utziko izut. Bai, ni ez da, ni. Aragia ona baldin bada, hori nik Uruguayen ikusi nuen. Han, munduko aragi honenak alpargata moduan, eta hona zeuden. Niri hori egisa da, ontsa, ordunaldi xan, utzi dutela gauza batzuk jaten. Horietako bada, patata tortilla, ez? Barrutik igual ez dagoelako ainja, edo txuleta dagoelako gauzak. Eta ez da jendeak, baina janseike, baina ondo einja. Horretarako, ez gura, horretarako nahi dut, itxoitia. Eta jatia, beste gauza batzuk. Honekin, ez da aukerarik. Izokinakin. Ontsa hasiko gara, gure eskulanak eitx. Ze, baukau, betegarrixa prest, hementxe sartu ditugu maonesa, arrautzak birrindu inditzugu egozi ostian, kaparrondoak txikitu, kaparrondoak ez bakatu gustaten, ez jarri, da betegarrixa... Baina ematen diote ikutua, kaparrondoak animatu. Guztuen arabera, aldozue oliba batzuk jarri, aldozue, adibidez, tipuleta bat txikitua jarri, edo nahi dozuena, eta betegarria prest egongo litzake. Eta ointxe ingo, kanpoko, pastela. Horretarako, film papera, jarriko, film paperak ez da hain beste, ez da hain haundixa edo hain zabala. Beraz, jarriko dugu, Bi geruza, ez? Bi geruzatan. Jarriko dugu, bat, hemendik, eta bestia, goitxik. Utziko ez da zu zigorra? Edo ez? Zein, zer eutzi? Ez, eutzi hau. Bai, ez da. Eutzi. Eutzi, bai. Utzi, ulertu dizut. Nik, esan, Zu usten zabizan. Nik eutzi. Oso ondo. Eta ontsi jarriko, beratzi... Ogiz, bederatzi izan behar dira, Beratzi. Haitu hau da garrantzitsua, puntua. Hau da, saskibaloian bezala, 3x3. Eta ertzak, egia da, holan jolazten gaben. Nik ez, saskibaloian bakarri patinekin. Feitxu, bat falta jan.
Ez dakit hor daukat, lasai. Eta, ontxe, garrantzitsuena da, ertzak, bata bestiakin, ondo egotia, zein igo duguna da. Ez ies egiteko, ez? Gero betegarriak, ez? Hori da. Orduan. Betxu, gustatu ondo konta dutela da, azkenean. Ez dakit, xagutxuren bat egon da, ez dut pentsatan. Matematikak, iru bider iru. Iru, iru, baita, ez? Iru bider iru, ez, jazta. Ointxe gazu golakoetan, zefiakin da zitata. Bueno. Matematikakin ez dutzu zuzula gunduko, Ni matematika... Hori maia denen kontua, ez? Bai, zenbaki erromatarra etxiki iztotziak. Hori niko beto kontrolatzen nabela. Bueno, hementxe, ertzen artean zapaldu itxen dugu apurtxo bat eskuakin, eta ontsa ingo duguna da, arrabola bat hartu, eta hau dana, apurtxo bat, zapaldu, eta baditxu zelan elkartzen da nobeto. Hau, soltatzen bada, berriz gora, zapaldu, eta arrabolakin egon. Bueno, kaparrondoak aipatu ditu hontan, gizue, guk hemen normalean tartar saltzan erabiltzen dira, izokinakin oso ondo juten dira zerbait da, eta egia da, bakarri jateko ez dira, baina bai juten diren saltzetan, Italian ohitura handia daukate, eta errezeta pila bat dauzkate, non arraiarekin eta pastarekin ere, jutan eskan, kaparrondoak erabiltzen dituzte. Ez da naztu behar, kaparrondo eta kaparra. Kaparra da, batzuk ikusten dituzue, handia bat direnak, eta hori da, kaparrondoa da lehenengo lorearen lehenengo botoitxo hori ateratzen dana. Eta hori guzten badugu azten, gero kaparra etortzen da. Dala, handixabak eta barruan azipila bat dauzkatena. Dala holan, eta nola esango, udare baten antzekoa, baina txikia, nolan berdea. Eta nire amamak, ez dakit segatxik, amamak joanetak, beti norbait esateko badala oso gogaikagarrixa, edo oso, holan pesa, hori da, kaparra da. Baina kaparri da garrapata. Bai, baina... Horretik kaparrak, gu kaparri da horretik, baina. Baina berak, erabiltzen da hortarako. Norbait dania oso astuna. Kaparri, Kaparri zer da, kaparri hemen pegau iten jatzu, handitzen juten da txupatzen, txakurrei lepo aldean, guri gizonei, hankartian, eta hor sartzen dira. Niri sekula etzatitxatzi bat. Eta ibiltzen nahi lagunekin... Hori ibiltzen zara mendixan, eta... Baina, niri laguneko juten ez, igual bat zebei, 14 kentzen dituztanketatik, eta niri batez, ez dakit. Ousaiagatik, ez da izatik juten diren, azala gogorra, niri bintzat ez diteltzen bat. Hori moskitu zelan, eltzuek eta, adibidez, nezen errai, danok itxotea zizta. Niri bikotegai, elkarrekin bagauz, beste da nigana, ez da besterik, hau janberko. Baina, elkarrekin bagauz, egia da maialen janda bukatzen duela. Hori da zure esprairik onena, maialenekin joetia. Onena, berarekin loitea, hori da. Bueno, hemen txea baukau, ondo zapalduta. Vale. Eta ontxe bi aukera dauz. Hementxe jartzia betegarrixa eta biribilki bat eitxia, edo hau olako pastel bat izango bazan bezala olako biribilki bat, dana zapaltzea eta holan eitxia. Hau ordu bat egon bidanez, eta nila bat eina daukadanez, eta hemen jarri dutenez betegarri gana, imaginatzen duzu, emaitza zein izango dan. Baina, bueno, bebai egin geike desberdina, da holan. Joan ikusten, orduan nik ontxe ingotena da, dana zabaldu, baina gero ikusiko zuena izango da batien. Bueno, kaparrekin bukatzeko hauek oliba bezala ondo inbar dira, hau da, bi aukera gatzetan ontzen dira, eta bi era daude. Merkea, izango zana, ura, holako gatzagi bat, ez gatza pila batekin, eta hor denbora bat izatzen da biguntzeko eta hori, eta Italian garestienak eta gehien maite dituztena bere edie gatzetan. Hartu, eta gatzetan ikusten dituzte denbora jakin bat, eta hor ondo iten dira. Eta gero ja, guk ikuste dituzte, gero ospinetan da sartzen dituzte, eta guk hemen normalean hoiek zautzen ditu. Beraiek Italian maite dituzte, gaina Sizilia aldean eta dira oso famatuak, eta dira gatzetan jarri, eta gero garbitu eta ez dira ospinetan ere holan sartzen. Eta oso, presioan ere nabaritzen dela, garestia omen dire horiek. Hori esan da, erabil. Etxean eukin ezkero, hemen beste errezeta bat, erabiltzeko, eta pastarekin eta hainbat errezetetan, eta hemen, kaparrondo, gero, ez dakit, antxoak gatzetan da, azkenean ematen digu, kaparrak olako... Olako zapore potentzia potente bat, indarra dauka. Egisa da dauzela osagai batzuk, eta nik ustot kaparrondoak hortan barne dauzela, eroste ditzugunak behin, eta erabiltze ditzugunaz oso neurri txikixan, gero ez dakik guzetarako gehiago erabili. Niri hori kaparrondoekin pasau jaten lehenengo aldiz, erosin itxunian estik tartarra itxeko, edo tartar aragi hau hotza, itxendana azpizunakin. Eta orduan, einauen, eta karo, hortarako
jose bi itxuzu. Koiarka bat, eta eroste itxuzu potua, potuan etot, 100 gramo, 80 gramo, normalian. Orduan, hori, olako saltza baterako, putaneska baterako, edo... Hori! Holanda errezetan izena, nik ez dut asmatu? Ja, jentia, pixkatu, esango zuten. Zapateo baino gehiago, egon da, etxeko lanak egiten da, holan behiratu da entzun duenean izo eta zer da? Bueno, errezeta bat, italiako errezeta bat da. Izena hori pikantea zan, zen hori zala potentia zana. Ez da pikantea. Ez, bueno, antxoak ditu, olibak ditu. Eta arrabiata bat, holan esatu zula, baina bizia. Baina bai, baukan hortasuna. Oso ondo. Beraz, ontsa gara, gure film paperakin lagunduta, hau biribiltzen. Eta, hori, gutxinaka. Oso ondo. Joango gara. Hau esan da, gure gaurko osagai nagusia eta zitzeitea falta da, eta hori da, izokina. Arrai elegantea, eta badakizue, izokinak jaiotzen dira errekan, hilabete batzuk egiten dituzte errekan, segun ze espezietan urtea beba egiten dute, eta gero itxasora juten dira. Itxasoan egiten dute beraien helduaro guztia, eta gero bueltatzen dira jaio ziren errekara. Hor bi teoria daude. Esate dute izokinen usaimena ikusgarria omen dela. Daukatela munduko usaimen onenetakoa, eta usaitzen duela bera badakiela bere jaiozan errekaren berezitasuna gero usaia, ez? Eta beste teoria bat edo lurraren erakarpen indarra jarraituz, badakitela nun jaio ziren. Kontua da, bizi direla 4 eta 7 urte bitartean, eta etxera bueltatzen den, arrautzak erruterero juten direnean, jateari usten diote. Osea, heltzen dira, esatu horrek harrapatzen badituzu ja errekan harrapatutakoak, batez ere arrautza botata ero jarrita gero, parkatu. Nutrizionalki ez daukatela zer ikusirik itxasoan harrapatutako izokin batekin, ez? Direla, hori, erabat simurtuta daudela, jateari usten diote. Iten dutena da, emeak jartzen dituzte harri txiki artean arrautzak, eta ero harra juten dira hori, hasi hori ernaltzera, ez? Gero ja hil egiten dira, eta hiltzen diren hortan, han beste arrai batzuek jaten dituzte, usteldu egiten dira, hartzak hori oso tipikoa da, Kanadako irudiak hartzak hauek izokinak harrapatzen, eta nik enekiena izena datorrela latinez salt dala, salto handiak egiteana, eta izokinak, pasatzen dituzte presak, harriak, eta 3 metrotarainoko saltuak eman aldituzte, eta, aurre egun, bodakigu hemen bidazoan harrapatzen dute, baina urtetik urtera gero eta gutxiago, badakizu hor gizakiak ere presak eta jarri zituen, aldertatik laguntzaik batez. Nire bizitzako amets bat edo gauza guztako jatena ikustea da, Kanadan ikusten diolako dokumentalak, nun izokina dauzen errekan salto ditzen da, hor hartzak, joaten die jatera, eta hori izan bida ikusteko, pasada bat, eta hori guztako jaten. Ebentxe berriz, film papera jarriko, eta ontsa tokaten da, hau biltzia. Horretarako zebi dugu, film papera. Berriz, ebentxe bada hau, plastikoa erabiliko dugu. Gero, Oin bardio, soinekoa jantzi. Hori da, soinekoa jantzi, ia zelan geratzen jakon laranja koloreko soineko txoa gure pastelai. Biteli basuri geratzen zaizu moduan, ondo. Ze peloteo. Gaur, kasualidadia uste duzue, torri ala holan jantzita. Ez. Egia da. Hau gainan nahi barik enjot. Bai, zera, Bitelia. Baina, hau, itzegin genuen bileran, programa prestatzen egon ginen, anak, 2 aldiz esan zigun, kogoratu ondo egongo zan, hemen ekartzia olako erropan bat, ola, ez dakit. Hau, guk dana prestatzen du bileretan saio hasi baino, aste bete lehen egiten ditu, batzutan kogoratzen gara, eta estatutan kasualidades. Eta laranja kolorez etorri gara, bai, hola, ondo jantzita. Osio, profesionalak. Kombinazioak, aukeratzen badituzu janarixen eta horren artean, zu ez zara oso txuleta koloreko. Txigortu naiz iskinetatik olan pixkat, olan badaukat txigortu eta etorri naiz, azte buru atzo ibilita gero, erokeritan, baina, ondo, estako ginen gara ze. Txuria, kantzotxio dauzkat txuria, nik gaiztarekin junko da gero gainetik. Baina nara guztara kantzotxio. Gero hori esan minotzun, gero erakotzen bedi, Ez. Hemen jarri ditugu izokinak, eta ontxe bi aukera. Hori erabiltzea edo oskaiutik atara duguna. Oskaiutik atara duguna igual, apurtxo bat, mosteko errezago ematen du honek, ez? Alatabe, ordu bat egon bida oskaiuan sartuta. Berez, hori erabiliko dugu, eta ona pasakot,
Eta ontxe, igurtzin gau, koiaratxo baten, basako estazu koiaratxo txikitxo bat? Maionezarekin, ez? Ondia edo txikia? Txikitxua, igual. Mahonezakin. Eta honek, lagunduko da gure, ingo dau pegamentua, azkenean pegamentuan funtzioa. Hori iten digu berdinak herri bueltan. Maionesa itxatzi iten zaigu, eta gero hor gehatzen da pegamentua moduan, ez da, okentzei gero. Nahi duzue, crossfita intza zue, joan zaitez eta txurra ematea zue maionesa jan egunero. Hemen aipatu duen, nire lagun bati, hau gaizka, bere bizio handina, san hartu. Mahonesa. Bai, baina ez, honekin, urdaiazpiko egoziarekin. Hartzen zuen, eta urdaiazpiko egozia holan hartu, frafa, maionesa da olako biribilkiak, eta hori izan bere, gogoko, gutizi gogokoena, bitxikin konformutatea. Hori esan minotzu, merke ataratzen gakon luxua. Bai, baina esaten zen, ostra, hau jaten dutenetik zior, gizentzen hasi naiz da. Hombre, zema jaten duzuz, egunero. Vale. Bueno, bizitza be. Egunero igual egunero jatekoa ez, baina, noixian behin gustoko baldin badaukazu. Guk hemen ditxorienetik, animatzen dut. Gaur bakizue hemen, zemat aldiz aipatu dugu, urtean zehar dauzka, egun bakoitza dauka, mundu mailako ez da izer egun da. Bai, gaur zera. Gaur da, sigiluaren eguna. Gogoratzen zaite eskutitzak, Australien garai batean ni... Nik, behitxu, jarraitze ditut, postalak bidaltzen oporretara noianean. Bai? Da, gaina, pentsatzen da umeekin. Gu kuadriako beste umei hartzen dugu, postal bat erosten dugu, eta bialtzen die, umea bialtzen die, baina, itxura ez da galdu behar hori. Bai, nik gurasuei, amaginarre bai. Tokatu zaizu, eta... Ointxe tokoko jat. Baina ez, gukitzen dugu senarrak eta bixon artean. Horri, Betxeguta, pentsatzen gauza bat, politxa eta oitxurak politxa, ze jendiei ilusinua itxerotza hori jasotzeak. Nera mamai behintzat, behin enotzan bidali, opor batzutan. Pasarre. Eza ez notzala bidali, ezan heldu, ze batzutan igual, egia da, badaduzela horako herrialde batzuk, zueltzen zarela lehen hau, postala baino. Edo azte bukaera bat bai, pasatzen bazare holan kanpuen, zueltzen zara postala baino lehen hau. Baina, da baina zaratu injaten. Ez tozta zu bidali postala, baina. Patri postaria zalako egonan. Esto ikusi marrazki bizitza. Patri postaria. Patri postaria? Patri postaria. Baina ez da motila esan. Bekatu zintzuarekin. Ez dut ikusi. Baina, kontau. Hementxe, hau film paperitik atara, mahonesakin edo gure pegamentuakin bildu. Eta hementxe, berriz bilduko. Eta, betxu zelako... Txoixua! Zela! Hementxe, hau da, beti geratzen dana. Azpian jongo dana. Hori da, eta ontsa, ataratzen baztazu, xerrasko laban bat, eta bi platertxo, edo platertxo bat. Xerraskoakin? Nik usto bai, ez? Bai, venga, nik esan behar laban hau zorrotza bestea, baina hemen dago, xerraskoa hemen dago. Probatu, ez dela nik honekin komentatu behar nizu. Ez dela, bai. Eta platertxo bat? Bai. Zema jarriko ituzu, baten, biten... Nik ustot bat jarrikotela? Hau, alegia. Hori da. Betxu gaina laranja koloria behi bauka. Hau, ze uste dute, kasualidadia izan da, ez? Hau, lehengoan eukan jarrita hor. Venga, bi jarriko itxut, lan bat etzan da bat gainetik. Eta badakitzu, isokina ondo joaten dela gazta krematxoakin, eta zerekin gehiago beti, gabonetan? Aneta. Aneta apurtxo batek. Bai. Beraz, Neldo, ez? Aneta? Bai, Neldo. Beraz, hemen jarriko golan azaran partetik, ez dela hemen. Hau tipikoa izaten da, ez? Freskoa egoten da, egia da, aneta freskoa bakarrik gabonetan aldogula aurkitu lan... Baina ez daukalako ditura bestela gu jateko. Jendiak, badakizunez izokina jango dela, orduan saltzen dute, bai, bestela zen dute, hor usteltzen zaigu. Eta, hemen nik gaur probau ez duten egingo, baina, zindagizuet, hemen kosinatzen ibili nazenez, bakitela ona dauela, gure izokin pastela. Hau da, hau, bakarrik jan behar, hau, banik zugatik ez du jango, Patri. Venga, zara gaurko epaimaia. Epaimaikide lastana, zelan? Oso ona. Benetan, izozgaioan sartzen baduzu, agian, aguantatu maha, oso ona da. Bai, benetan, Postenaz, bai, bakizu, gainera, bapatei ezin jako laolako gauzak esan. Ze txarra, hau ez dau jateri, Joan zan zenarra upategi batera, holan arduak dastatzera. Eta nik da, zelan zauzen da?
probatu duten ardorik onenetariko batzuktanik. Zorixo. Eta zoriztan gero, ez da buena inona, benetan, ez da buena inona, ez da zuese begaldu danik. Hau besta. Txarra, eskasa. Bo, eta txuleta ondo inakoa. Hoi bai. Bale, ontsi gatoz txuletakin. Txal txuleta gaztarekin gainerrea. Gure Carlos Arguiñano handiaren errezeta bat eta, garai batetako bezala ez. Lau osagai eta bere itakoa lagungarri moduan ingo ditugun patata frijitxua. Bost osagai, Bai, esate bada. Hori, semeari esate, bai, ez da izan, 10 minutuen bertan hau, igual, ez aita, 15 minutu, baina ez da esaktea zenbaki bada. Hori da, esaten duzu modan, lehengo gunean izan daike, joan zan hastien edo indala 6 hilabete. Hori da, bai, baina, ulertu duzu, ez? Lau osagaiekin horrela batuko ilunak. Sartai bat zubizian jarri eta bero dagoenean txuleta bertan gorritu bi aldeetatik. Bitartean, gopor batean, bi arrautza gorringoak esneaina eta gazta nahasi eta gorde. Txuleta eginda dagoenean, labeko erretillo batean jarri eta sartaira egindako gazta saltza gehitu. Irakinaldi bat eman, txuletari gainetik bota eta 200 gradutara 5 minutu laberatu. Bien bitartean, lastoerako patata batzuk frijitu eta hauek gure txuletarekin zerbitzatu. Orduan bezerrez, hemen sartaia tope, berotzen, txingarretan izango deno, txingarretan, baina, ez dakit merezi duen, txingarrak bai ematen dio zapore bat, eta ni beti esan dut, naiz horrelako saltzen zalea eta lehen garai batean azpizuna, eta eskatzu, gazta saltzarekin. Azpizun hon bat jantzazue, azpizun hon bat, txuleta hon bat hau bezala, jantzazue bera bakarrik. Ez diezue bota olako saltzaba gainetik. Beti ona dau, aragisa ona danian dau, bere hortan ona, piperre holan morro erre batzukin ona, patata frijitxuekin ona, entzaladakin ona da, gaztakin, bebai, ona. Eta pena bada, zuek, basin jozuela, hementxe ataratzen dien aromak eta usaindu, ze horrek, ematen dagoelako, goxotasun bat, ointzezuk aipatu duzu zigor, zigiluen eguna zala, eta Frantzian atara da zigilu berezi bat, atara zabien euren gastronomia, omenaldi txikitxo bat emoteko, eta da croissant usaindun zigilu bat. Beraz, zuri eskutitz bat bialtza dutzu eta ikusten zu zigilu bat, croissant formakin, baina gero antza usaintzen dozunean, baukala gurinan, usaina eta ostorearena. Orduan, hori bitxia izango da. 2 euro terdikoa, esan, Bai, 2 euro eta... Bai, Europara bialtzeko eskutitzatarako. Bai, bakarrik atara zituzten, Frantziako hegoaldeko 3 irixetan, 2 euro 10 truke, eta, segitxuan agortu ziren, ze jendiak, nahi zitxun, ez dakit, miazkatu duro. Jendia miazkatu igual jateko, edo kolekziotarako, bai, ze gisa da, jendia ibiltzen dala hori zigiluen kolekziotan eta pila bat. Eta milioiak ordaintzen, hori? Milioiak ez dakit, baina euro batzuk bai, Milioietako daude. Daude batzuk 1.800 da pikukoak. Karo, horrez haintzinako eta... Eta bakarra dagoen ez da, 9 milioi dolar ordaindu ziela. Zigilu bategatik. Hori da, zer egiten duen diru asko izatea. Hori da, haukin bida, Bai, hori da, diru asko. Eta aurten, Frantziak, bebai, enjauera bagetan... Hauten ez, 2008 lauan, oindala, bihot. Eta hori, usai azokan bai? Pelikulak bezala, 2008 laukua ikustu da, atzo izan, ez ja 2 urten pasadie. Baita, 2008 lau batara zen, bagetan usainekin. Da horreko goratzen dozta, bai, bildumetara, eta bai, usaindun eskutitzetara. Garai batean bat zeuden, horriak eta folioak usaia botatzen zutela. Horrek erosten ziren olako, paperak eta fotokopixak eta itzen dituzten olako dendatan erositzen ziren, eta gero zuzo ditzen, bildumakin ikastolara, eta zure lagunekin itzen zinun olako negozixua ziren, Ze bat hona bazan, itzen zinun, horri honek, balixo dau, 2 olako, eta bat olako da. Ibiltzen ginen... Trafikoan, holan, horri trafikoa... Trafikoan ez, hor ikasten zinun bebai matematikan boterea, negoziazioan boterea, ikasten zinun, marketinga bebai, berez, hor gauza asko ikasten ziren. Ez dakit umiek gaur egun, zukume txikisa ditxuzula, ez dakit kolekzioak da, kromoak eta holan... Kromoakin, bai. Ibiltzen dio hor estabaida eta... Bai, aldatzen eta zeinek...
Hortan, nirea niko inusen diedi eta eskolan badakite, eta nik uste behin baino gehiotan engain, bitxu hau eman diet, eta nagusiak txikiak izaten baina. Baina, lur, horrek ez da badia esertako aldan, honenagatik eta beste 3 ematen diziete ez dutenak esertako alea, eta beste 3 gehiago dauzka. Bat eman dio eta berezteak 3 eman dizkio, ja posik horrekin, ez du bere Charizardan, ero ez dakit nor, Pokemonak. Pokemonak, Ba, gure garaian, ez dakit zeintzuk izango zien olan usain edo eskutitz preziatuenak, baina gaur egun, bebai, zenbat apreziatzen dien, hori ez, ba, janari usainak. Horrek zigilua, ba, kruasananak eta bagetanak, ba, badie adibide handi bat, ke hau bebai, bada adibide handi bat. Hone, gero, hemendik, a ber, gu eskenduna, baina lanetik atatzen zenean, gero, janari usaia dukau. Bai, ba, gu bagauz. Eta gainera, horren hildora edo, esan binotzun, badauela, Espainiako marka bat, holan, modan, oso famatua dana, eta atara ditxula kandela batzuk, 300-400 eurotan, potolua dienak, eta bat, ospetsuena da, tomate usaina. Eta tomate usain kandela bat. Eta hori da, enya oso birala, eta jendia dabil hori erosten. Eta nik ezatot, gu baukau gaur txuleta usaia aukiko, gazta usaina, eta horrek kandelak behitxu zematetan saltzen dira. Besapetan jonda, besapen usaia baina, holako horik ez da, bai, desodorantia. Bueno, a ver, gauza bat, txuleta iten duzunean, sardezka batekin, ero ez heldu inoiz. Beti pintza batzuekin, ze zukuak atatzen zaizkio. Hori balio digu horrek, azpizunerako, entrekoterako, ero. Aldala, beti pintzak erabili. Itzaldu egin dut, hemen zua, eta oin botako duana hemen, bertako zukuak eta ateratzeko, egin dugun gazta saltza. Gogoratu, zeukala, gazta, esne gaina, eta 2 arrautza gorringo. Hau, hemen pixka disolbatuko dugu, eta txulotak sartaian utzi dituen zapore guztiak, berreskuratu ingo ditugu. Eta hau gero, erretiluan labea 200 gradutan daukat, eta izango da, hau, kainetik bota, jasi da gazta urtzen, bere beroarekin bakarrik, eta kainetik botako dio, eta hori, puntuen arabera, hau oin gutxi inda da, ondo inda nahi duzuela, 5 minutu beharrean 10 sartu, zuek ikusi. Eta ero bestela, Patrik esan duena, beti izango duzuen mikroin labea eskura, zuek nahi duzuen puntu ematen. Hemen, dizunkeri hau ingo dugu, batzuk esango dute, txuleta bat olan alperri galtzia, bueno, ero ez. Eta hau labera doa, esan dakoa. 8 minutu utziko diogu, 200 gradutara, eta bitxarten patatak egiten, no? Oso ondo. Ba, hau izango zen igual, Zigorren Anaixan liburutik ataratakoa, hau, Carlos Arguiñanon errezetakoa, bere Anaixak zaukala, ba, hori liburu hori zeukan, pixuan, ez? Unibertsitate garaian zaukana, ba, igual, errepikatuena, ze badaolan gauza bat ikasli guztetan jakona, ez? Aragisa eta gazta, urtua. Edo, jende gaztiai hori guztetan jakona. Gaur egun zu baukatzu alaba bat, pixua elkar banatzen, da gaur egun ez dakiz zera moldatuko dien, baina nire garaian hor zaukagun, oskailua, eta bakoitzan dako baldatxo bat. Eta, ikasle pixuetan bebai. Holan daukatela beraia, bakoitza bere. Antolakuntza desberdinan zauzen zenik lagun bat ezagutzen hauen, nun danen artean itxen zabien, eta gero, bote batero jartzen zuten, bote bat, hori da, eta bazkaldu, itxen zabela mundu zuak bazkaldu unibertsitatean, ostalaritza eskolako hor, edo kafeterixan, edo danadalakoa, eta gero afaixak itxen zituztela danon artean. Eta orduan, asteko egun baten, tokaten jakon batei, azkenean antolakuntza bat, pixua garbitzeko, eta beste hainbat gauzetarako bebai, hori zaukiena. Orduan, horrek eskatzen dau, antolakuntza. Igual 18 urtekin, ez, baina ja, 2. edo 3. mailan zauzenian, hor ikesten zoiaz. Eta niri pentsatan jat, politxa dela. Nik nire garaixan, nire pixukidiekin, hor, bakotzan dako balda bat, bakotzak egiten zauen nahi zauena. Beria egiten zauen, bakotzak? Bai, bakotzak egiten zaena, batek arropak eramaten zitxun amai garbitzera asteburutan, bestiak horetxien, gu antolatzen ginen, guri esan superbibentzia gehiago. Baina gaur egun, badaude honek, ez? Arropa garbitzeko honek... Makinak, Makinak, eta baina daudenak nahi dute esan, kalian daudenak. Lehortetan egiten dizutena momentu baten, ez? Hori bai, baina... Olakotara jungo dir. A ber, gure alabata daude pixuan, 4. Eta garbigailua bakarra dago.
ez da burruka emitzen dien. Bueno, zuretako astelenak, netako asteartiak, hori da antolakuntza da, hori bai. Nire, zeni, lehen urtean joan nintzen orako erresidentzia batera. Orduan hortan nik badukan nire komuna, eta listo. Baina gero joan ginen 3 lagun pixu batera bizitzera eta komun bat bakarrik zaukagun. Eta hor, ibiltzen ginen, nor dutxatzen dago izetan, eta nor gauetan, eta nore kilia garbitxo, eta gu ibiltzen ginen, sukaldia baino gehiago antolatzen zelan burua garbitxu. Berez pentsau. Mutila hortan simple, errexau daukau. Hile motza daukagu, no? Ero hilerik ez daukatena, gero, alde hortatik, esan errexau daukau. Eta egia da, badala olako interneteko broma bat, baina dau joku bat, nun ikusten dien, holan mutilak horrek jebiak eta melena daukienak, eta holan atzetik, eta hause da, emakume baten hilia edo gizon batena da. Bueno, asmatzeko saia da, eta gero ikuste duzu, da ez duzu, betxu. Ni nabil hemen, txampua erabiltzen, hau, hilia xua beukitzeko bebai, olako maskarilla bat, hilia zaintzen, gero plantxa, gero hau, gero peluke isa joan, eta gero nire lagun jebiak. Garbitzen dau, toalla bardinakin, ipurdixa, zein hilia, erabiltzen dau... Toalla ezberdin daudela? Xaboi bardina, eta dauka nire baino, hile honaua, baina hau zelan alda izen posible. Agian zu gaizkia egiten nahi zen. Zerbait, probatu ipurdia lehortzeko erabiltzen duzun toalla horrekin, ia lehortzea horrek agian ematen dio beste, nutriente batzuk ero hilari, auskalo, ez dakit nik, ez jakintasunetik. Hori ote da sekretua. Bueno, sekretua da, kontua, eroitzak gure labekoari itxoin behar diola, beste 6 minuto, eta patata fregikin behar diola. Egusi oso, lasto era moztu ditut, askarra aldera iteko, eta hori bai, paratxuria tal batekin, ez ez. Bueno, gainerre zaigu. Zerago itxura. Hemen, ez dakite puntuan egongo dan, Eta behitu gaur, gero hemen txea, horrez, haragixan zukudanak, gaztakin nazitxa. Patri bakarrik patata frigituak jango ditu. Bueno, gaztakin bai, ez? 8 minutu utzi ditut, Ja. Utzi dut egiten, ez dakit. Hau da, beti egoten dalako norbeitzu. Niri ezurra gustatzen zai. Hartu zuk. Bueno, hemen beti behiratu behar da barrua. Beroa da gola. Hori gure zuzendari hoiak. Ez? Esaten zauen. Niri ezurra gustatzen gati. Beti, eta egia da niri ere gustatzen zait. Baina hau janda gero. Gustatzen zait niri. Ai, ama. Erretzen nahi naiz. Hau ondo egin dago, Ni nire gusturako desente gutxio egin da utziko nuke. Ikusiko zuen barruti gordina dauta. Ez da hone, gordina, Patri. Dau puntuan. Hau ez da gordina. Puntuan, baina gehiagien ja. Bueno, nire zau, bai. Osa, nahi dut ezan guk txuleta jaten dugun modutik. Eta oin. Saltza pixka gainetik. Ze gazta izan da, zigor? Emental. Emental gazta. Bai, horako behi gazta bat izan da. Ondo urtzen dan gazta bat. Ez, airia zabal batero hemen nik enuke erabiliko. Esparmako gazta bat olen ardienak eta ze horiek ez dira baina ondo urtzen. Eta sakarra geratuko zen. Esan hain krematxu geratuko. Eta hemen, patatak, galdur gabe jarriko izkiogu, eta daukazue. Ikasle orok bere pixuan prestatu behar duen errezeta bat. Txuleta gainerrea gaztarekin. Zeran etzauen arrakastarik aukiko Carlos Arguiñanok hauen joztien. Bakizu, berarekin grabatzen egon zala gure makillajekoa. Ezagutzen, honek errezetak hasien Carlos hasi zanean. Bai, hau horregonda gaurri ez. Koro? Koro. Baitu. Koro egon zan, eta horrek errezeta guztia nik ikusi nituen, eta ezien oso etxekoak, eta... Ez da ona, Hau ere... Ez da ona. Oso txarra. Patata eta gazta ona dau, bakit itzuk itxosula niri konbentzitzen dara. Baina, bakit itxura ona dela, beraz zaporia, obi haua izango dela. Zer nik ez? Bueno, gaur, asteazkena, bukatu dugu programa, eta Bixar etorri gurekin, mesedez, bi errezeta goxo probatzera. Bixar bai, jango itxu dela gainera Bixar. Neri ere, bai. Hori bai, zuek etorri, ez ditu zuek probatuko, baina ikusi dut. Agur. Agur.